Maruri Yataben pintxo bat jateko, bazkaltzeko edo zeu zer lasai hartzeko hainbat aukera dauz. Gaur hiru jatetxe erakutsiko dotsueguz. Maiuki Taberna, Iruña jatetxea eta Maseme jatetxea. Maiukirekin hasiko gara. Maiuki Yatabeko udaletxe alboan dagoen taberna bat da. Oso ezaguna da, taberna izateaz aparte, piztinak ere dauzkalako, eta lasai zeu zer hartzeko oso espazio handia. 2009garren urtetik Ferminek eta Lourdesek darea, bai taberna, baita piztinak ere. Goiz batean paseo bat egin eta pintxo bat jateko, piztinatara joan eta bertan bazkaltzeko edo arratsaldean lasai-lasai egon eta zeu zer hartzeko leku ezin hobea. Udan giro asko egoten da piztinatan eta hemen ikusi ahal dugu zeintzuk diren jendeak gehien jaten dauzen bokadillo eta entsaladak. Mimo askogaz preparaten dabez eta oso gozo dauz. Bigarren jatetxea Iruña jatetxea da. Mungiatik Plentziara joan bazarete inoiz, ziur Iruña jatetxearen kanpoan hainbat txirrindulari ikusi dozuezala buelta egin ostean tortilla pintxo bat jaten. Astebururo 150 txirrindulari inguru joaten dira, eta 12 tortilla egiten eta saltzen dituzte. Imagina al dozue zergaitik dan, ezta? Urte askoan Maruriko batzokia izan zan. 2005ean Martak eta Koldok hartu zeurien jatetxea eta ordutik Iruña jatetxea da. Menua jateko leku aproposa da, eguneko menua daukate eta txuletoia. Hori da gehien bat jenteak eskatzen duena. Txuletoia brasan jan nahi badozu, badakizu nora etorri. On egin! Hirugarrena Maruri Yatabeko klasiko bat da, Amaseme jatetxea. 2019tik Enekok eta Estefaniak dekie jatetxea. Kuriositate moduan, Enekok tiragoma egiten deu eta Italian jokatu zan munduko txapelketan bigarren egunean irabazlea izan zan. Hainbat txapelketatan hartu deu parte eta irabazle lotu da. Eguneko menua eta menu berezia dauzkate. Neguan batez ere indabak eskatzen dira, baina udan oso tipikoa da makailu entsalada jatea. Enekoren amak eurei egiten zieten entsalada da. Hemen ikusi ahal dugu Enekok zelan prestatzen duen entsalada. Gainera, kasu honetan, gamiz fikako tomateagaz. Etorri Amasemera bazkalduten edo lasai-lasai zeu zer hartuten. Guzti honekin badekozue zer eta non jan Marurin.